Artisau izatea da norberaren esentzia edo artea materializatzea, materia bihurtzea edo forma bat ematea. Txikitatik betianik gustatzen zitzaidan artisautza, familiarekin eta beti egoten nintzen, ez dakit etxean gauza berri ezberdinak probatzen, eta makrame munduan sartu nintzen, duela ja 10 urte edo, pultzera oso sinpleak egiten lagunekin eta gutxinaka gauza zailagoak edo, konplexuagoak. Nik uste igual errexena dela, joatea multinazionaletara erostea, alde batetik prezio aldetikan, gero ere ez dakit igual, inkluso saltzen digutelako konfiantza ematen digulako, ez dut oso ongi ulertzen kontzeptu hori, baina inguruan igual hori ikusten dut. Eta gehien bat prezio aldetikan. Eta eskutik eskuraren ideia bazen hori. Produktua ez egotea bitarteko jenderik, zatea sortu eta jasto. Niretzako hori da bizi estilo bat, filosofia bat, hori edozer gauzakin egin dezakegu. Zerbait berezi bihurtu, janzten dugun edozer gauza balio erantzi bat eman. Eta berdina, erosten dugun edozer gauzari, balio hori nik uste dut askoz ere handiagoa dela artisaua denean. Azkenan pertsona bat egon delako hori sortzen, denbora bat inbertitzen hori egiteko, nago pentsatzeko zer egin, zer sortu, nola bideratu. Gustoko dugu sortzea, baina ja produktibitatea bilatzen denan gure pasioa, non dago puntuan arte da nire pasioa eta nire nahia eta gozatzen dut prozesu honetan, baina beharra daukadanean egiteko eta demanda hori kubritzeko, igual apurtxu bat aldatzen da zu basuan sukaldatzearen asmoa, artistaua izatearen esentzia hori ere, presentzialtasun hori ere aldatzen da. Betiani ziatu zen ez azoketan egoten. Azkenean bertan aurrez aurre edukial izatea pertsonak eta dozen zalantzai izatekotan argitu izatea ederrena delako, baina ere Instagramek edo Facebook kriston aukera honak ematen ditu, gerturatu dozin daitezken pertsonentzako ere zabaldu izateko produktua. Inguruko norbait artistaua baldin badukate ezagutzeko gertutik pertsona hori, sortu badu, dela zalantzagaia maitasunetik sortua, ordu pila bat daudela pentsatzen zer egin, nola konpartitu eta maitasun asko dagoela prozesu horren atzean, eta ere behin erostita hortxe gaudela artisauok, edozein zalantza, edozoterako erantzun ahal izateko. Nik ezagutu dituen artisau guztiak zoragarrak dira, eta animatzea ditut.